Kaixo, lehengoan komentatu nizuen irakutsiko nizuela kajutan nola egin, bale? Azkar xamar joan naiteke momentu batzutan, baina aukera daukazute bideoa gelditzeko eta orduan erresago ingo zaizue, pausoak banan pausoka eta lasai egiteko. Lehenengo oso zer egingo bet, Googlea jungo naiz eta jarriko dut create Kahoot, bai? Hemen sartzen naiz, eta esango dit, login, sartu. Horretarako, kontua balin badaukazute fenomeno, sartzen zeate mendikan, bai, jartzen dezu zindan zure kontua lotuta dagona Kahootekin, eta jazta. Baina pentsatu, lehenengo aldia bala Kahooten sartzen zeatela. Zer egin behar zute? Orduan hemen, ingelesa badakigu nahikoa, ulertzeko, don't have an account, sign up. Orduan egin behar deguna da, sinatu. Kahooteko kontu badaukagula, baina ez gerala pasaitzaz gogoratzen, hemen jartzen dut. Vale? Ingo dena da, pensatuko bet ez daukazutela konturik. Vale, honi ematen diot. Claro, zuek zezeate, teacher, student, personal o professional. Gure kasuan, student izango gea, ez? Zuek izango zeate, student. Jarri behar zute, zein urtean noiz jaio zineten, ez dakit jarriko dugu 2006, bai? Continue. Eta hemen jarri behar zu izangoiti bat. Adibidez, Andertxo. 2,5. Bai? Eta ja hemen sartzen dezute zuen korreoa eta ondoren pasaitz bat jarri behar dezute. Bai? Edo bestela, oniman eta zuen kontu batekin lotu. Eta hori ja egongo zate Kahooten. Bai? Ni jadanik badaukat nire Kahooteko kontua, orduan sartuko nintzateke zuzenean. Eta Kahooten sartzen zeranean, hemen daukazute, nila badaukat, Xabira Milibi Arriametzakoa, eta sartzen naiz. Bale. Zer egin beharko nuke? Sortu, ez? Hemen daude gauza bezberdinak, hemen zuen Kahootak azalduko bira, hemen azaltzen diran bezala. Sortuko dut bat. Create. Ematen diot, eta esaten dut, create, sortuko dut. Eta hemen dago. Aukera emango balizu sartzeko modu desberdinetan, zuek gogoratu sartu behar dezula free. Ez dezute ordaindu behar sartzeko. Beraz, badago aukera bat free egiteko, azalduko baditzaizu eta free sartu. Free esan nahi du, debalde, F-R-E-E. Bale. Orduan, lehenkoa, ze tituloa jarriko diogu? Egipto. Egiptoko argazkia jetxe ditu dalako. Egipto. Vale. Egipto jarriko eta 12, zer badokat Egiptoko bat. Bai? Vale. Dan. Nahi balin babet hemen zerbait jarri, irudi bat jarri, zar dezaket, baina, printzipioz utziko betori. Baina, gure izango da euskeraz. Beraz, euskeraz egingo bet. Visibility, denok. Vale. Orduan aurrera. Besteak ez da beharrezkoa betetzea. Orduan, zer egin beharko nuke? Click start typing your question. Galdera bat egin beharko nuke. Lehenengo ikusiko ze argazkia ditudan. Bai, bestela, menditut argazki asko. Bale, dibidez, hau hartzen barin badet. Hartuko bet hau. Galdetuko dut, hau da Egiptoko Nilo ibaia. Zein da Egiptoko ibai... Beta jarriko dut, hazen gauzak ondo egitea ziratik. Zein da Egiptoko ibaia? Fijatzen zeate, hemen daula zenbaki bat, eta honek esaten digu zenbat karakter zer daitezken. Karo, hemen gelitzen zazkietu handika 87. Zuen pentsatu, aldirare luzeegia baldin bada, irakurtzeko eta denbora jakin baten egin behar baldin bada, nahiko komplikatua izan daitekela. Bai? Hemen jartzen du ze denbora limite dagon. 5, 10, 20, 30, berrehun eta 40 minutu asko dira. Bale, 20. Puntuak, zenbat puntu galdera bakoitzeko, 1000 puntu. Eta, ze aukera? Bat, asko, bat egingo dugu. Bai? Igoko dut irudia, daukat, library bat dago, liburutegi bat dago,
biblioteka bat dago, nun zuk hemendikan lauta ditzakezu argazkiak. Bai, hemen jarri geografi eta hemen azalduko bide argazki batzu. Bai, bueno, nik hauek egia esan ez ditut erabiltzen, nik zer egiten dut. Egiten dudana da, irudiak internetetik atera eta karpeta batean sartu. Horregatik upload image sartzen dut eta hemendikan sartzen ditut hemen irudiak. Egin dezakezute ere YouTubetik bideo bat atera. YouTubetik bideo bat ateratzen babezute ikusten dezute badagoela aukera start bideoa, end bideoa. Osea nahi du honek bideoa zuek erabakitzen dezuten segundotik segundora azalduko dela hemen, ez bideo osoa. Baina, bueno, ez da kasua. Egingo dugu erresa. Irudi batekoko dugu. Zalda zein da Egiptoko ibaia, honea etortzen naiz, hemen daukat Egipto, eta hemen daukat ibaia. Bale. Ematen dio bi aldiz, eta igo du. Bai? Aukera da, originala hemen dago, badaude aukera bezberdina, baina, bueno, hau hortiko dut. Horandik hemen jar dezaket. Bueno, Egiptoko ibaia da, Urumea. Urumea ibaia. Amazonas. Nilo. Eta Mississippi. Vale. Egia esan ezak izan bat ez ditu Mississippi, pero bueno. Orduan, orain asuntoa da, nola egingo dugu hau? Nola, zein da erantzun egokia? Hau, alabau, no, garbi daukat, Nilo dala, orduan nik hau hemen jartzen dut, eta ja, berak automatikoki, badaki zein da erantzun zuzena. Orduan nik ematen diotan, back to edit. Da bukatzen dagunean, hori da. Hau egin dut, eta daukat beste galdera bat egin dut. Bale, jarriko dut beste bat. Venga, igarrena. Izan daiteke egia ala gezurra. Edo bestela, quiz. Lau aukera hauek. Hauek ja behar dezu upgrade bat egitea, eta hauek igual ordainduta. Bale, jarriko dut egia ala gezurra. Bale, hau hemen hemen jartzen dut. Egipto munduko, barkatu, Nilo ibaia munduko ibairik luzeena da. Bueno, egia esan, oain dela hilabete batzuk arte, jende guztia pensatzen zuen Nilo zala munduko ibairik luzeena. Momentu honetan, esaten dute Amazonas dela. Eta ikerketak egin dituzte, orduan, nila jakingo nu, Nilo ibaia munduko ibairik luzeena da, ez. Bai, jarri beharko nuke berriro beste irudi bat, begiratu beharko nuke, beste irudi batzu ditu da, nik Egiptoren inguruan, Niloren inguruan, adibidez hau, sartzen dut hau, eta, jartzen dut false. Eta jagina dago galdera. Berriro 20 segundu, 1000 puntu. Bai? Hirugarren bat egingo dut. Berriro bueltatu naiz, aukera bezberdinak. Beze argazki bitu da, eta horren arabera egingo dut galdera bat. Igual esklaboena, bide esklaboena hona da. Egipton esklabo ugari zeuden. Badakit, bai Erroman, bai Grezian, baina Egipton ez. Egipton oso gutxi zeuden. Eta gero, askotan pelikuletan ikusten dugu, piramideak egin zituztela, gu dokumentalak egin ditugu, ikasi dugu, eta badakigu hori ez dara egia. Bai, klaro, eta esango diazute, Egipton esklabo ugari zeuden, bai ala ez. Eta min lau jarri bitut, bera igual ez da galderarik egokiena. Bai, orduan jarriko dugu beste bat. Egiptoko Giza piramidean zein dago goian? Gogoratzen dezute, dakit hemendikan izango dudan irudiren bat, baina ez balin badegu aurkitzen hemen, Giza piramidea jarri nizuen bat, ez balin badegu aurkitzen, badakit faraoia bala, ez? Orduan, guazen faraoi baten argazkia ateratzea, esan daiteke hau adibidez, faraoi badala,
emakumezkoa izan zitekeen Hatshepsut, eta jartzen dut. Venga, nekazariak. Nobleak. Goi funtzionarioak. Eta azkenik faraoia. Faraoia edo faraoia eta bere familia. Bai? Bale, badakit faraoia bala. Beraz, eta horrela jungo nintzateke nahi ditudan galdera guztiak egiten. Bai? Behin bukatuta dagola, ematen diot dan, eta, bueno, egin dezaket test, play now, eta seri guizadores. Egingo dugu test. Play now nahi balin babet, bidartzen dugu, zenbaki bat emango digu, test dizkajut, a ber. Your Kahoot is now loading, osea, orain sartzen ari da, classic. Egingo dugu, eta esaten dizu, a ber, zein, guazen astea. Hau da zenbakia. 7, 0, 3, badakizute zenbaki hau aleatorioa dela, ez dela guztietan sartzen, Hau da nik testeatzeko ondo dagoen. Bale, egiten dit horrela, eta venga, Xabi. Jartzen dut, eta venga, sartzen ez. Venga, start. Venga, zein da Egiptoko ibaia? Urumea, Amazonas, Nilo o Mississippi? Ba, Nilo. Claro, denbora bat eman detemen horregatik 898 daude, bai? Puntu bakarrik. Horrengoa saiatu naiz azkarrago izaten. A ber. Vale. Zona, lehenengoa. Next. True or false? Nilo ibaiko munduri luzeena da? Ni badakit ezetz. A ber, false. Hop. Vale, esmatu dut. Hau, asko azkarrago junda eta horregatik izaten den. 1070 puntu. Vale, next. Eta orain horrengoa. Egiptoko giza piramidean zein dago goian? Ba, faraoia, ez? Orduan, faraoia berdez, eta ondo jartzen dit. Horrek esan nahi du, hiruak ondo egin ditu dala. Bai? Eta lehenengoa, wow. Konforme, zu pentsatu hori egin ordez, jolastu nahi dezula, ematen diozu play now, eta orduan ja badaukazu aukera besteekin jolasteko. Hau da ideia. Eta orduan, niri agertuko zait orain, nire kajutean azalduko da Egipto 12. Bai? Hau dira nire kajutak, foten baseate, hemen azaltzen da, eta, klaro, nahi orain ez zait interesatzen kajuta gordetzea, egiten dut delete. Gehiago jarri nahi ditu dela? Edit. Beste baterako aprobetxatu nahi dudala? Duplicate. Izen aldatu nahi ditu dela? Rename. Bai? Kaso honetan, kendu ingo dut. Konforme? Bueno, haber animatzen zeate egitea eta haber ondatzen zaigun. Bale, ekipo? Venga, arte.